izango naiz. Kaixo, nik naiz Marta, eta atzerki honetan amona izango naiz. Kaixo, ni naiz Martina, eta antzerki honetan izango naiz ama. Egun batean, mendi batean etxe bat zegoen, eta Txanogorritxu eta bere ama bizi ziren. Eta ama Txanogorritxuri deitu zion. Txanogorritxu, zer ama, amona dago gaixorik, kode zazpia. Agur, agur, Txanogorritxu, dut izena, amonari. Kaixo, Txanogorritxu, nora zoaz? Amonaren etxera, eta non dago. Horreko mendian, kontuz hemen dagoela atxo bat. Bale, agur. Txanogorritxu. Kaixo, Txanogorritxu. Kaixo, Txua. Nola zoaz? Amonaren etxera. Non dago? Hor. Lasterke bat emango dugu, bale? Bai. Ba, Gontzal. Eta hiru. Tok, tok. Zein da? Txanogorritxu naiz. Sartu, sartu. Amonaren arropa jantzeko dut eta beran sartuko naiz. Txanogorritxu dut izena, amonaren etxera. Tok, tok. Nor da? Txanogorritxu naiz. Sartu, sartu. Amona, amona, ze begi handiak dituzun. Zu hobeto ikusteko. Amona, amona, ze sudur handia duzu. Zu hobeto zaintzeko. Amona, amona, ze belarri handiak dituzu. Zu hobeto entzuteko. Amona, amona, ze hortz handiak dituzu. Zu hobeto jateko. Laguntza, laguntza! Lagundu! Irikiko tripa ea dagon amona. Amona! Txanogorritxu! Amona atera zen. Txanogorritxu, orain jun etxera baino kontuz. Agur. Eta antzerki hau nekatu da.